alduzunean erantzun. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez, behi 711 errepidean, Lutxana Altzagako tartean, Elorrietako biribilgunearen eta behi 735 errepidearekiko bidegurutzaren arteko erabatekoetenak egingo dira, azaroaren 8 arte ostirala gaueko 10:00 goizeko 6 arte, eta behi 27/4 errepidean, Asua eta Plentzi artean errei mozketak egingo dituzte bihar osteguna eta etzi ostirala. Gainera, behi 22/15 errepidean Busturian ordezko erreiak itxiko dituzte azaroaren 30 arte. Biak goizeko 8:00 arratsaldeko 6 arte izango dira. Informazio gehiagorako badakizue sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. CNN-ekateko proiekzioek eman dute jakitera albistea. Donald Trump has been elected president defeating Wisconsin eskuratuta Donald Trump izango da etxe zuriko maizter berria, Ameriketako Estatu Batuetako hauteskunde presidenzialak virtualki irabazi ostean. Ipar Carolina, Georgia eta Pensilvania ere eskuratu ditu Trumpek, eta horrek bidea eman dio hauteskundeak irabazteko. Because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Pozik agertu da Trump bere jarraitzaileen aurrean, eta datorrena Estatu Batuetako urrezko aroa izango dela hitzeman du Texasen egin duen agerraldian. Gogoratu dezagun Estatu Batuarrek konpromisarioen biltzarra osatuko duten 538 ordezkariak aukeratu dituztela, eta boto horien arabera erabakitzen dela presidentea. Beraz, 270 ordezkariak lortuta, urrengo urtarrilean hartuko du bigarrenez agintea Trumpek Kapitolioan egingo den kargu hartze ekitaldian. Bien bitartean Kamala Harrisek uko egin dio bere jarraitzaileen aurrean diskursoa emateari. We still have votes to count. We still have states that have not been called yet. We will continue overnight to fight to make sure that every vote is counted, that every voice has spoken. So you won't hear from the Vice President tonight, but you will hear from her tomorrow. She will be back here tomorrow to address not only the HU family, not only to address her supporters, but to address the nation. Eta porrotaren aurrean uzten joan da ospakizun festa izan behar zuena. Trump garaietzat eman arren ondorengo egunetan jakingo dira behin betiko emaitzak. Hauteskunde presidenzialekin batera Estatu Batuarrek Senatua eta ordezkarien ganbara ere berritu dute, eta Senatuan gehiengo osoa lortu dute errepublikanoek. Hala ere, Sarah McBride demokratak eserlekua lortu du ordezkarien ganberan, eta Kongresuko lehen pertsona transgeneroa izango da. Zenbait gobernador ere aukeratu dituzte, tartean Ted Cruz, Texasko gobernadore izango da hirugarrenez, CNN-ek proiektatu duenez.
hasieratik eta epeketa egunera arte ibilbide mobilizatzailea jarri du martxan. Kaleko propaganda, elkartasun afaria, kontzertuak eta asamblea irekiak besteak. Donostiak eremu tentsionatu izendatzeko eskaera egin dio Eusko Jaurlaritzari. Hartu dugun erabakia izan da Eusko Jaurlaritzari hiria bizitegi merkatu tentsionatutako eremu izendatzea. Indarrean sartu aurretik Jaurlaritzak eskaera onartu beharko du eta etxebizitza eta hiri agendako ministerioak Foru Ogasunak eman beharreko informazioarekin erreferentzia prezioan indize ezarri beharko du. Donostiako udalak eskaria egiteko lehendabizi diagnostiko ategin eta horrekin osatutako dokumentua igorri dio etxebizitza sailari. Dokumentuak 3 zati ditu, justifikazio memoria hiriko etxebizitzaren diagnostikoa eta ezarri beharreko neurrien plan berezia. Dokumentu horrek era berean etxebizitza plan badu, alokairu eskuragarria sustatzeko eraikitako parkearen eta hiri berroneratzearen gaineko jarduketak egiteko, alokairuko prestazioen eta diru laguntzen sistema ezartzeko eta gobernantza sistemak eta erakunden arteko koordinazioa indartzeko. Eneko Goi alkateak dio Donostiak gune tentsionatu izendatzeko baldintzak betetzen dituela. Errenta medioaren 30% baino gehiago etxebizitza alokairura bideratzearena, hain zuzen ere momentu honetan hirian 31,6an dago adierazle hau. Etxebizitzaren arazoa Donostian handia da, hori bere islatzen dute idealistak arestean plazaratutako datuek. Donostiako eta Iruñeko etxebizitzen prezioa errekor historikoetan kokatu zen joan den urrian idealistako datuen arabera. Izan ere metro karratua 5.631 eurora iritsi zen Donostiaren kasuan eta 2.751 eurora Iruñan. Gipuzkoako hiriburaren kasuan 5,5ko azkunde izan zen urrien 2023aren aldean, eta 2,5ko igoera azken hiruilekoan soilik. Duela markada bat metro kuadroaren prezioa 3.715 euroka izan zen, hau da gaur egun baino 1,34 gutxiago. Egoeraren aurrean Donostiako alkateak dio horrelako arazo konplexuak ez direla legebidez bakarrik konpontzen, eta beraz etxebizitza eskaintza handitzen ahaleginduko direla udaletik. Eta udalaren papel nagusiena izango da, hain zuzen ere, etxebizitza eskaintza handitzen saiatzea gure hirian, mota ezberdinetako etxebizitza eskaintza. Eta horretan dihardugu eta horretan ari gara lanean. Gasteizko udalak Salburuan adinekoentzako 10 plazako etxebizitza komunitarioa eraikiko duela helarazi du. Halaber, Norte Tranbidaren kalean eraikiko dela eta obrak 2025ean abian jarriko direla aurreratu dute azpiegitura berriaren aurkezpenean. Eraikuntza, udal, gobernu zein EH Bilduren arteko aurrekontu akordioan lorturiko 2 milioi euroko aurrekontuari esker aurrera atera da. Naiz eta 21 zabalgunea, proiektu arkitektonikoa idatziko duena alegia izango da, etxebizitza kopuru zehatz zein eraikitze lanaren kostua zehaztuko duena. Egun, hiriburuan 3 etxe komunitario aurkitzen dira, besteak beste Los Molinos, Aurora eta San Prudentzio adinekoei laguntzeko zentro integrala. Bertan guztira 128 plaza daude, itxaron zerrendan 200 daudelarik. Gainera, 100 pertsonetik gorakoak dira etxe bizitza komunitario pribatuetako erabiltzaileak. Rocío Bitero EH Bilduko bozeramaileak erronka demografikoa dela eta behar bezala hartaratzea ezinbestekoa dela adierazi du. Erronka demografikoa handia dugu aurrean. Gure hirian etxebizitza komunitario bat eskuratzeko itxaron zerrenda dauden 200 adineko baino gehiagori kalitatezko arreta eskaini ahal izateko. Erakundeok arreta bereziz zaindu behar ditugu adinekoen eskubideak eta eskura dugun tresna baliabideak eskatzen dutenei beharrezko baliabideak ematea da. Alde horretatik, etxebizitza komunitarioak aurrepausu handia dira. Lutxo Rollero gizarte politikako zinegotziak bere aldetik, eraikiko den 4. etxe komunitario hau mendekotasun egoera duten 75 urte gorako hiritarrei zuzenduta dagoela jakinarazi du. Gainera, erabiltzaileen lehentasunak, intimitatea eta eskubideak errespetatzearen garrantzia azpimarratu du.
Valentzian gertatutakoak lehen lerrora dakarkigu segurtasun sailean 2025erako dugun eginkizun garrantzitsuenetako bat, eta horrela dago jasota aurrekontuan. Euskadiko segurtasun publikoaren plan nagusia aztertzea eta datozen urteetarako oinarri berriak jartzea. Segurtasun plan horretan garrantzi berezia emango diogu larrialdien eta meteorologiaren arloari. 2016an legebiltzar honek onartutako larrialdiak kudeatzeko legea dugu oinarri. Indarrean dauden lege, arau eta protokoloak aztertuko ditugu, azken gertakizunen harira, larrialdiei erantzuteko prozedurak behar bezala antolatuta dauzkagula bermatzeko. Ez gaude zorigaitzetik libre. Beti gertaliteke ez beharren bat. Gurean ere gertatu izan dira. Beraz, ahalegin guztia egingo dugu prest egoteko, alertak eta erantzunak behar bezala aktibatzeko, zerbait gertatu ezkero kalteak ahalik eta txikienak izan daitezen. Arabako mendiak aske plataformak Laminoriako parke eolikoaren proiektua bertan behera uzteko eskatu du, ingurune naturalean eragin negatiboa duela salatuz. Adierazpena Arabako Foru Aldundiako ingurumen iraunkortasuneko eta natura ondareko zerbitzuek egindako txosten batean oinarritzen da, eta proiektuak ingurunean izan ditzakeen ondorio negatiboak nabarmentzen ditu. Hau ez ezik, plataformak Azazetako zentral eolikoaren proiektua gelditzea eskatzen du ere bai. Parke hau Laminoriako proiektutik 2,4 kilometrotara baino ez dago, eta biodibertsitateari, paisaiaren kalitateari eta habitaten arteko loturari eragin liezaieke. Arabako mendiak askek, Arabako mendialdearen eta Arabako lautadaren arteko eremuaren garrantzi ekologikoa nabarmentzen du. Natura 2000 sarean arriskuan dauden eta babestuta dauden animali zein landare espezien etxea baita. Hala nola, boneliren arranoa eta ugatza. Txostenaren arabera, azpiegitura horiek instalatzeak ekosistema horietan eragin itzulezina izango luke. Plataformak bere aldetik Aixendar enpresari Azazetako eta Laminoriako proiektu eolikoak estrategikoki zatitzea leporatu dio. Besteak beste 16 aerosorgailuko parke bakar bati legozkiokeen ingurumen araudiak ez betetzea. Plataformak Gasteizko Legebiltzarra eta Eusko Jaurlaritza ere kritikatu ditu. Beren ustez, enpresa elektrikoek ingurumena eta lurraldea babesteko dituzten interesen alde egiteagatik. Kale nagusiko plaka bat inauguratu du Iruñeko udalak Salvador Pinaki bere galdategia bizi eta kokatu zuen tokia gogorarazten duena. Duela, 150 urte karlisten blokeoan Iruñera urak igoizanaren egilea. Iruñeko udalak bere figuraren eta legatuaren garrantzia aitortu nahi du hiri altzarien elementuetan kontserbatzen baita. Gerorago Santzenetxea ezagututa. Horretarako plaka bat kale nagusian jartzeaz gain, arratsaldean mailinguru bat, fotokol bat eta deklarazio instituzional bat prestatu dute bere omenez. Kale nagusiko plaka batek Salvador Pinaki bere fundizioa bizietako gatu zuen tokia gogorarazten du duela 150 urte karlisten blokeoan Iruñera urak igoizanaren egilea. Iruñeko udalak bere figuraren eta legatuaren garrantzia aitortu nahi izan du hiri altzarien elementuetan kontserbatzen baita. Orube honetan egon zen 1885 aurrera. Salvador Pinaki Dukase jaunaren fundizioa, geroago Santzenetxea izena hartu zuen, eta hor egin zituzten Iruñeko hiri altzari tradizional gehienak, dio plakak. Pinakik tropa karlistek 1874ean eta 1875 urteen artean, hainbat hilabetez hiria blokeatu zutenean, Iruñera ura igo zuen. 150. urte horrenaren harira inauguratu du Joseba Siron Iruñeko alkateak eta hirigintza batzordeak prestatu duen omenaldian. Alkateak azaldu duenez, duela 150 urte Iruña oso egoera larrian zegoen, karlisten gerrak zeudelarik eta ur hornidura moztu zen, gosetea, gaixotasunak eta egarria hirian zabalduz. Eta momentu horretan, batean aldera zen Pinaki, Salvador Pinaki, Baionan jaiotako iruindar bat, eta horrek konpondu zuen afera. Gaurko egunarekin, azaroaren 6an, berriro Iruñeko iturrietatik ura atera zen.
eta horren ondorioz, iria oso eskartua, domina bat eskaini zion, eta hainbat jai eta ospakizun egin ziren. Gero, horren arira 1885 berak Pinakik ekarri zuen bere lantegia ona, Iruñeko kale nagusira, eta bera hil zenean, 5 urte beranduago, 1890an, orduan bere kuñatu batek hartu zuen, Martin Sanzenak. Geroztik, Pinakiren lantegia Casa Sanzena bezala edo ezagutu zen. Eta hemen, kokatuak zeuden labeetan fabrikatu zen Iruñeko altzari gintza guztia. Bankuak, estolderia tapak eta iturri famatuak eta bar. Beraz, 150. Urtemuga honetan uste genuen Iruñeko udaletik zerbait egin behar genuela bere omenez. Eta horregatik antolatu dugu plakaren kokapena gaur, baina horretaz aparte ere fotokol bat jarri dugu Iruñeko udaletxeko eskaratzean, eta baita ere hitzaldi bat gaur arratsaldeko 7:00 Nuevo Casinon, eta baita ere, espero dugu, urrengo hilabeteetan Iruñeko eremu bat, kale, enparantza, ez dakit dedikatuko diogula baita ere. Kontua da, hiria 150 urte beranduago oraindik ere eskartua dagoela. Pinakiren lantegian, Sanzena etxeaz ezaguna, Iruñeko altzarigintza guztia fabrikatu zen. Urte hurrenaren arira, plakaz gain, mahai-inguru batek, fotokol batek eta adierazpen instituzional batek osatuko dituzte gaurko aurreikusitako jarduerak, eta fotokolaren kasuan, igandera arte mantenduko da. Baina barakigu eraikina dela osoki bota beharko dela, eta hor bat dugu behun eta karatuko eraikin bat berriz eraiki beharko dela. Hasi gurantzak parte bat beregain hartuko du, baina parte handi bat beregain gertuko da, eta hortan espero dugu egin batxerken laguntza alko dela, eta ondoko sartzean, beruan eskola sendo bat ukabiltu da berri. Egin duzuen lan honetan argi geratzen den ideia bada, emakumeak erabakiguneetan egotearen eragina positiboa dela gizartearentzat. Ez bakarrik justizia sozialagatik, baizik eta erakunde edo kasu honetan sindikatuetako eraginkortasunerako baita ere. Berdintasuna, berrikuntza, kalitate, kudeak eta aurreratua eta etengabeko hobekuntzako elementu bat ere badela. Emakume gehiago behar ditugu beraz, erabakiguneetan. Baina ondo dakigu oraindik ere emakumeek zailtasun asko dituztela hauetara heltzeko. Egun on guztioi,
Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aurtengo lehen 9 hilabeteetan 5.268 eraso erregistratu dira emakumeen aurka. Hau da, 8% hazkunda izan da iazko aldi berean zenbatutako 4.879 erasoekin alderatuta. Emakumeen aurkako indarkeriagatik egunero batez beste 19 salaketa aurkeztu dira, Emakunderen datuen arabera Europa Presak jasodakoaren arabera. Eraso motei dagokienez sexu askatasunaren aurkako delituak 474 izan ziren 2023ko urtarriletik irailera bitartean, eta 550 zenbatu dira aurtengo aldi berean, 116 gehiago. Bikotekideak edo bikotekide ohiak eragindako indarkeriak berriz 6,9 egin du gora. Iaz 3.579 izan baitziren eta aurten 3.815. Era berean 8% igo dira familia barruko indarkeriagatiko salaketak, bikotekideak edo bikotekide ohiak eragindakoak ez direnak. 836 eraso izan ziren iazko lehenengo 9 hilabetetan, aurtengo aldian berriz 903 izan dira. Lurraldeka nabarmentzekoa da Gipuzkoan emakumeen aurkako erasoek 15,7 egin dutela gora, 1.733 salaketa jarri baitira aurten. 2023ko urtarrietik irailera berriz 1.498 izan ziren. Bestalde, Araban zenbatu da emakumeen aurkako indarkeriagatik bigarren igoerarik handiena, 10,2 hazi da. Orotara 854 eraso erregistratu dira, aurreko urtean 766 izan ziren. Azkenik Bizkaian ere eraso kopurua handitu da, naiz eta Araban edota Gipuzkoan baino igoera txikiagoa izan den. Bizkaian 3% igo dira emakumeen aurkako indarkeriagatiko biktimizazioak, 2.691 delitu erregistratu dira. Iazko urtarrietik irailera bitartean aldiz 2.615 delitu zenbatu ziren. Datuak kezkagarriak dira urtez urte emakumeen aurkako eraso kopuruak hazten baitoaz. Irakaskuntza publikoko sindikatuek positibotzat jo dute irakasleen eta gizartearen babesa joan den urriaren 29ko greban, naiz eta gobernuari proposamen zehatz bat aldarrikatu dioten. Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk urriaren 29an 2025ko aurrekontuei buruzko akordioa sinatu zuten, grebaren egunean bertan. Sindikatuek gehitu dutenez, akordioak ez du jasotzen irakaskuntza sektorearen eskariak. Jakinarazi dutenez, negoziazio mahai sektorial batera deitu dituzte hilaren 11karako, sindikatuek lehenago biltzeko eskatu duten arren. Hala ere, gai zerrenda aldatzea lortu dute. Sindikatuek aurkeztutako azken proposamenari erantzuna ematea eta hezkuntza departamentuak horren inguruko proposamen edo neurrien aurkezpen zehatza egitea. Hasiera batean, proposamen horiek aztertzeko eta baloratzeko baino ez zen deialdia, sindikatuek adierazi dutenez. Hala ere, negoziazioan aurrera pausorik eman ezean, mobilizazioak areagotuko dituztela iragarri dute. Argi utzi dute, oraindik garaiz daudela partida ekonomikoak irakasleen eskaerei erantzungo dieten eta hezkuntza publikoaren kalitatea hobetuko duten aurrekontuetan islatzeko. Beraz, hilaren 11an hezkuntza departamentuari haien eskaerak helaraziko dizkiote, proposamen zehatzak eskatuz Maria Txibiteren gobernuari. Gasteizko Michelin lantegiak ekoizpenaren gorakada izango du Bretainiako eta Frantziako bi lantegiren itxieren ondorioz. Zehazki Txolet eta Baneseko lantegiak izango dira multinazionalak itxiko dituenak. Guztira 1.254 langilei eraginez. Baneseko lantaldearen atal bat izango da Gasteizko lantegira iritsiko dena. Kamioien gurpilen metalezko sendogarrien ekoizpenean espezializatutako 289 langile hain zuzen. Xoleteko lantaldea ordea Italiako eta Poloniako bi lantegien artean banatuko da. Michelin enpresak adierazi duenez, duela urte batzuetatik zailtasun ekonomiko handiak dituzte bi lantegiek, eta 2026ko urte hasieran gehienez jota lantegiak ixteko asmoa dauka multinazionalak. Oraingoz, bi lantegien ekoizpena etenik dago azaroaren 11 arte.
Zuzendaritzak eta sindikatuak itxierei heldu eta hurrengo urratsak baloratzen dituzten bitartean. La inversión total de todas estas primeras medidas adoptadas va a superar 10.600 millones de euros. Gracias a los medios de comunicación por la labor que estáis haciendo durante estas largas jornadas que nos está tocando a todos vivir en primera persona, sobre todo a los... Marielle Franco politikariaren erailketagatik 78 eta 59 urteko kartzela zigorra ezarri die Brasilgo justizia auzitegiak Roni Lesa eta Elzio de Queiroz polizia ohiei. Erailketa 2018ko martxoaren 14an gertatu zen. Tiroz hil zuten Rio de Janeiron ospatu zen Gazte Beltzak egiturak mugitzen izeneko ekitaldi politikoan parte hartu ondoren. Lesa eta Queiroz 2019an atxilotu zituzten, baina aitorpena ezen 2023 arte lortu. Elzio de Queirozek orduan aitortu zuen erasoan erabilitako autoa gidatu zuela eta Roni Lesak tiro egin zuela.
Azken honek epaiketan esan zuen zinegotzia hiltzearen truke $4.000 baino gehiago eskaini zizkiotela, CNN edabideak jakitera eman duenez. Kasua, azkenean, 2 polizia militar hoien espetxeratzearekin itxiko da, aipatu bezala, 78 eta 59 urteko kartzela zigorra, ezarrita. Letra txikia dauka honek baina. 2 akusatuek elkarlanerako akordioak lortu dituzte zigorra murriztearen truke. Lesak 30 urteko zigorra adostu du krimena agindu eta finantzatu zutenak salatzearen truke. Queirozen akordioaren baldintzak oraindik ez dira ezagutzen. Atera diren izenak Txikiño eta Domingos Brazao izan dira. Anaiak, 2 politikari boteretsu duela hilabete batzuk atxilotu zituztenak. Lesak 3. izen bat ere eman zuen, Ribaldo Barbosa komisarioarena. Honek krimena diseinatu zuela, adierazi zuen. 3 epaiketaren zai daude. Giza eskubideen defendatzaile sutsua zen Marielle Franco mafien kontra eta komunitate txiroenen alde borrokatu zuen. Bere burua, Mare Favelan ezitako emakume, beltz, ama eta feminista gisa etiketatzen edo identifikatzen zuen. Soziologia ikasketak burutu zituen eta politikan Marcelo Freixo diputatuaren aholkulari gisa sartu zen, sozialismoa eta askatasuna alderdian. Berarekin hartu zuen parte Rio de Janeiroko giza eskubideen eta herritarren defentsarako batzordean. Bere borrokak Brasilgo gizartean suposatu zuenagatik protesta jendetsuak antolatu ziren herrialde osoan jazotakoa argitzeko eskatuz eta giza eskubideen aldeko nazioarteko erakundeek ere justizia eskatu zuten. Marinette Silvak, Marielle Francoren amak, Franco Institutua sortu zuen, LGTBIQ kolektiboko eta periferiako gazte beltzak inspiratzeko, konektatzeko eta ahalduntzeko helburuarekin. 2 egunetan 2 kazetari erail dituzte Mexikon. Urriaren 29an Mauricio Cruz Solis kazetaria hil zuten Uruapanen, Michoacan estatuan. Hurrengo egunean, Patricia Ramirez, erreportari mexikarra, Patibunguri izenaz ezagunagoa, tiroz hil zuten Mexikoko Kolima hirian kazetarien babeserako batzordeak jakinarazi duenez. 2 kasuak oraindik argitzeke daude. Mauricio Cruz Solisek Uruapango alkatea elkarrizketatu zuen atentatua gertatu aurretik. Estatuko gobernadoreak erantzuleak aurkitzeko estatuko operatiboa aktibatu dela jakinarazi du. Ez beharra jakitera eman bezain laster, Mexikoko edabideen aliantzak komunikatu bat atera zuen eta exigitzen du adierazpen eta informazio askatasunaren aurkako delitu hau ez dadila zigorrik gabe geratu. Hurrengo egunean, urriaren 30an, Patricia Ramirez kazetaria erail zuten. Ramirezek musika taldei buruz, ikuskizunei buruz ematen zuen berri tokiko hainbat edabideetan. Estatuko fiskaltza nagusiak hainbat hipotesi ditu eta horietako batek biktimaren ingurukoek narkotikoen merkataritzarekin izan dezaketen harremanean jartzen du fokua. Antza, fiskaltza nagusiaren hitzetan, orain arte bildutako datuekin erailketak ez luke zerikusirik izanen kazetari gisa betetzen duen lanarekin. Kazetarien babeserako batzordeak erailketa hauek gaitzetsi eta agintariei eskatu die ikerketa berehalakoa eta eraginkorra izan dadila. Da protopaketaren 6. edizioa aurkeztu dute Bilbon eta Durangoko azokaren atarietan azaroaren 26an eta 27an egingo dira aurten. Musika eta familia ikuskizunak eskaintzen dituzten sektoreko sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen arteko elkargunea izango da beste urte batez, aurrez aurre ezagutu eta etorkizuneko lankidetzak bultzatzeko helburuarekin. Azaroaren 26an familia ikuskizunak eskainiko dira Durangoko Vicenta Mogel bibliotekan eta 27an aldiz musika taldeen txanda izango da eta orotara 10 talde edo bakarlari arituko dira Durangoko plateruenan.
Labur gehitu aldudana da topaketen inguruan, guk nahi dugula halako eremu babestu bat, patxadatxu bat, goiz bat hartzea, sortzaileak eta programatzaileak eta sektoreko profesionalak halako elkarrizketa bat izan dezaten eta bueno, sortu berri diren lanen edo abiatzeko diren bide berrien aurkezpen hori egin ahal izateko eta horren berri izateko programatzaile eta barrek, ez da? Kaixo, beste behin, gaurkoan 3 gai desberdin buruz hitz egingo dugu, zinean inguruan, baino 3 ekintza desberdinetan. Lehenengoa, pasaden fantasia eta beldurrezko Donostiko astea, komentatu zelan beste behin aste baten zehar, beldurrezko inguruan edo fantasiazko edo zientzia biziozko gaiak ikusten dituzten filmai buruz festival bat bizi genuen. Beti bezala, giro oso berezia elkartuzuna eta oso ondatu lauta eta antorkizarean benetan disfrutatu genuen pelikula desberdinetaz. Irabazlea aipatuko dugu Oditi, Irlandatik etorri zen beldurrezko film bat, Casa Rural enkantatu baten inguruan eta bertan bizian familiako gai askotan ikusi dugun gaia ikutzen duna, baina badirudi zuzenduta dagoela modu oso bereizi batean, ez duen aukera ikusi ikusteko, baina irakurri detenagatik, kritika oso positiboak eukizuna, eta azaroak 22an hemengo zine komerzialetan estrenatuko dana, beraz, hor gonbidapena, hemendik 2 astetan estrenatuko den film hori, beldurra disfrutatzen duen jendearentzat, Donostien irabazlea izan den filma. Eta honekin lotuta, egun hauetan gaur eta bihar oraindik, zinearen jaiaz disfrutatzeko aukera dugu, prezio murriztu horretan, 3 € zinea juteko aukerataz. Donostiko zine areto guztiak bertan inskrituta daude, eta ez da aurretik inskritutu behar beste batzutan bestela bera zinea jun, eta sarrera hori prezio murriztuan eukiko dugu egun hauetan, bai gaur, bai bihar osteguna. Orduan, aukera desberdin oso interesgarriak daude, baina 3 aipatuko ditugu. Alde batetik Salve Maria filma, Marc Col katalanak zuzendutakoa, baina Katixa Agirre idazle arabartaren liburuan oinarrituta, amek ezin dute liburuan oinarrituta, eta gai oso gogorra ikusten duna infantizidioa, eta depresio postparto horren inguruan ikerketa oso ausarta egiten duna. Irakurri degunagatik filma, esan bezala oso ausarta da, ez du ezan ez uzten, eta nahiz eta gai polemiko eta zaila izan, zinea eta artea, ulertzen du zuzendariak transkeroz horrela izan behar dula, eta benetan historia oso interesgarri bat ekartzen dugu ikusteko. Beraz hor gomendapen bat. Beste bat izango zen Anora filma, Cannes Festivalen irabazle izan zana, eta Sean Baker zuzendari estatuatarren azkeneko lana izan dena. Esaten dunetenetaz, Oskarreta favoritako handia dena, eta kasu honetan, Brooklyneko auzo pobre baten bizitza kontatzen diguna, prostituta baten ikuspuntutik, eta bereak bizitzen duen historio berezi bat. Film naiz eta gai zailak ikutu, oso positiboa, berez zuzendariak egiten duena beti, eta seguro oso disfrutagarria dena. Beraz, Anora filma ere oso gomendarria. Eta bukatzeko, estatu batuko beste zuzendari baten azken filma, baino kasu honetan berak esan duna izango dara bere karrerako azkeneko lana. Kasu honetan Clint Eastwood eta zaigia hitz egiten, zuzendari handia, mitikoa, eta gaur estrenatu, asteburun estrenatu zen bere azkeneko film hau, Jury No. 2 deitzen dana, epai gaiten inguruan jotzen duna, eta epaile batek bizi behar duen edo aurpegiratu behar duen dilema etiko edo moral bat, Clint Eastwoodek beti gustatzen zaio, nahiz eta arlo desberdinetan kokatu bere filmak, dilema pertsonal, moral hoien inguruaz ikerketak egitea, eta badirudi hontan ondo lortu duela, eta nola ez, film hau ikusteko derrigorrezkoa zinezaletuak geran guztiontzat. Beraz, 3 gomendio horiek disfrutatzeko zinearen jai hontaz, prezio murriztutaz. Eta azkeneko gai bezala, Leidorreko zinera jungo gera, ze datorren asteburu hontan estrenatzen da Marko. Marko dela, Jon Garaño eta Aitor Agirren azkeneko filma, asko ezaguten ditugun zuzendariak, Loreak edo Handiak filmak zuzendutako zuzendariak, prestigio handiko
zuzendariak eta lan oso onak egiten nahi direnak, eta Marko da beraien azkeneko lana. Donostiko zinemaldian estrenatu zeina, eta orain asteburutan estrenatzen den filma, eta gainea Leidorrean edukiko duguna ikusgai ja asteburu honetan estrenu fetxakin. Kasu honetan larunbatean, igandean eta astelehenean. Gogoratzeko, Enric Markoren historia erreala kontatzen du. Enric Marko bere garaien falsifikatu zuten filma bizitako esperientzia bat Matausen konzentrazio zelai hortan bizitakoa, baina azkenen deskubritu zanan denak gezurra zana, eta gure zuzendari hauek historia hau kontatzen digute, beraien beti ikuspuntu pertsonal horrekin, eta seguro film oso interesgarria izango dela, beraz Leidorrea joteko aukera ezin hobe. Hor gomendio ezberdinak eta disfrutatu. Agur! Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez, gaur gimnasiarekin hasi behar du. Izan ere, 8.500 zale baino gehiago gozatu zuten munduko gimnastika erritmikoko izar konstelazioarekin Barakaldon. Bilbao Exhibition Center hain zuzen ere, ospatu den 18. Euskal Gym nazioarteko galan pasaden larunbatean. 2024ko Parisko Olinpiar Jokoetako podium olimpiko osoa egon zen. Alemaniako Darja Bartholomew, Bulgariako Boriana Kalein eta Italiako Sofia Raffaeli urrea, zilarra eta brontxea Parisen ikus-entzuleak unkitu zituzten. Olimpiara domina irabazleen gain beste figura batzuk ere aritu ziren Bizkaiko tapizean, hala nola Alemaniako Margarita Kolosov, Esloveniako Ekaterina Bedeneva edo Italiako Milena Baldassarri diploma olimpikoa lortu zutenak jokoetan. Estiliana Nikolova, Helene Kerbanov, Espainiako senior taldea eta Eneko Lanbea ere munduko mailako erreferentziazko ekitaldi honetan izan ziren. Gainera, beste aldetik, saskibaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Emakumezkoen Endesa Ligako 5. jardunaldian Ardoik goi mailan lehen garaipena erdietsi zuen, etxean, Zeltari 81 eta 72 nagusituta. Partida osoan zehar aurretik joan zen talde nafarra, eta 47 eta 40 emaitzarekin joan ziren atsedenera. Azken laurdenean gauzak estutu egin ziren, baina Ardoik aldeari eutsi ahal izan zion. Kutxaban Araskik berriz ezin izan zuen irabazi, lehen laurdenetik Osono Jairisek izan baizuen aginte makila. Bigarren laurdenean ere gidoi bera izan zuen partidak. Atsedenera, 28 eta 36 heldu ziren. Hirugarren laurdenean indarrak aitu zaizkie eta azkenekoen markagailuko aldea jada handiegia izan da. Porrota honekin talde gasteiztarrak sailkapenaren azken postuan jarraitzen du garaipen bakarrekin. Lointek Gernika Bizkaiak ere porrota jaso zuen Kadin Laseuren aurka, 75 eta 72. Gernikarrek azken unera arte borrokatu zuten, baina sorterik gabe eta jaurtiketetan asmatu gabe oso zaila izan zen etxetik urrun irabaztea ligan. Orain, 2 asteko geldialdia izango dute azaroaren 14 arte. Ferrolen aurka izango da urrengo partida, Malosten. Valentziak eta IDK Euskotrenek elkarren aurka jokatu behar zuten partida berriz atxeratu eginda Goialdeko borraskak Valentziako erkidegoan eragin duen egoeraren ondorioz. Azkenik, eskubaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Polonian konpromiso erabakigarriaren bezperetan Super Amara bera konfiantza erregaia kargatu zuen. Etxetik kanpo zuen bolada txarra haustean Atletico Guardesen etxean
eta lidertza galdu zuen Imanol Alvarezen taldea 26 eta 27 nagusitu ostean. Oso berdinduta eta boladaz bolada joan zen partida, Donostiarrek jakin zuten talde galiziarren azken erreakzioari eusten. Gipuzkoarrek 45. minutuan 17 eta 23 gehiengo handiena lortu ostean etorri baitzen. Imanol Alvarezenek jakin zuten etxeko taldearen baloi galtzeak baliatzen alde handitzeko, baina azkenean sufritu egin zuten garaipen garrantzitsu bat lortzeko. Pistara beti gogorra den garaipen sufritua. Asteartean, Zumaian, 7:30 motivemarket.com Gijon etorriko da. Oraindik punturik gabe dagoena, baina kontzentratuta egotea komeni da. Ez Lublinera joan aurretik pentsatzen hastea. Bestalde, beti onak eta Zuazok ez zuten garaipenerako aukerarik izan. Etxean jokatuta ere, Costa del Sol Málaga, 27 eta 30, eta Rocasa Gran Canaria, 18 eta 27 taldeen aurka urrenez urren. Eta 2006an aurkeztu zuten Euskara Hutsean ekoizten den 11 telebista Iñaki Uriaren gidaritzapean euskaldunok telebista euskaraz ikusteko aukera izateko asmoz. Orain, aro berri bat hasi du 11ak. Iñaki Uriak erretiro hartu eta erreleboa hartu dio Ainhoa Jauregi Hernaniarrak. Etxe honetako zuzendari berriarekin elkartu gara. Belaunaldi berrien txanda da. Ainhoa Jauregi naiz, Hernaniarra, 43 urte ditut eta 2 seme-alaben ama. Kazetaritza ikasi nun eta lehenengo lana kazetaritza munduan edo, karreran nenbilela argian egon nintzen 7 hilabetez, gero lokalia Txingudin eta taberna desberdinetan lan egin eta gero eta arropa dendetan da, baineten lan egiteko aukera izan nun eta egon nintzen 14 urte. 14 urtetan egin nun lana, dokumentazioan, erredakzioan, lokuzioak egiten, aurkezpentxo bate bere egiten ibili nintzen. Eta gero pandemia etorri zen. Eta pandemiakin publizitateak bera intzun eta saio batzuk bertan bera gelditu zian, etzen lana denentzako, eta batzuk kanpoa joan ginen. Eta hori izan zen 2020ko udaran, eta hortikan 3 asteta edo Iñaki Uriak deitu zian, eta 11an sartzen nintzen. Bagia esan ez da gehiegi pentsatzen, banoa egunerokoan, eta ez da bateko zerbait izan ez dare. Prestaketa bat egon da eta hilabete batzutan zehar elkarrekin egon geha. Ordu, mentalizatuan egon, abuztu bukaeran itzultzen nintzanean hartzen nula, gutxi gora beran nahiko kokatuan egon, baina oso konstiente pila bat ikasi beharretela, gauz askotan, baina gogotxu eta momentuz, ondo. Ez, eta besori niretzako ezinbestekoa da, bai zuzendaritza taldekoa eta bai langileena. Zuzendaritza gaina iruditzen zait persona bakar batek ikuspegi oso batekin zuzentzea ezinezkoa dela. Nik behintzat ezin dut, orduan. Daukagu Mai Motxales, teknika arduraduna izan da urte askotan zehar, ekoizpena eta gauz desberdinak eman ditu, eta orain dago zuzendaritzan berrikuntza eta digitalizazio arduradun bezala baita ere. Eta honintzak darama gehiago finantzen kudeaketa. Horta ninago kanpo harremanekin gehiago lotuta. Baina bai, taldea ezinbestekoa lanetzako. Bai, berrikuntza ez da bakarrik zuzendaritza aldaketan. Nik uste oso garrantzitsua izan dela baita ere antolaketa, barne antolaketa berria. Horre egon da prozesua, zuzendaritza aldaketarekin batera prozesu batean sartu ginen, aholkularitza baten laguntzak. Eta orduan asmoa zen lana parte hartzaileago bat izatea eta eraginkorragoa. Alegia, dituguna da osatu talde desberdinak, ekoizpen talde desberdinak, gero badago produktu talde bat, edapenaz arduratzen dan beste bat, kudeaketa, izango litzakela zuzendaritza zabalago bat, jarraipenak eta egiteko erresagoa izateko, kontraste talde bat, kalitatean ere eragin bat izateko,
Egia da, 100% oraindikan ez gabiltzala, baina, nik uste ondo hasi gehala eta poliki-poliki lortuko dula emaitzetan ere hori islatzea. Bai, ezinbestean. Biziraun nahi badegu, ezinbestean. Orduan gure apostua bada pixka bat, telebista bat gehala ahaztu gabe, eta hori belaunaldi ezberdinak ikusten gaituztelako, edo ez, euskal komunitatean belaunaldi ezberdinak gaude, eta telebista ikusten dutenak adin batetik aurrerakoak dira. Beste guztiak, belaunaldi gazteak plataformetan daude edo eremu digitalean, sare sozialetan, webgunean, baina webgunea ere sartzeko interes handia izan behar du, etorri behar zaio. Orduan, bada asmoa pixka bat jauzi digital hori egitea eta indarrak bertan jartzea. Nahiko ondo, ze lantaldean jende gazte asko daukagu. Orduan horrek ere egungo realitatera hurbiltzen dizu. Horretaz gain, esan dizute, prozesu batean gaude, orduan baita ere nola urtea amaitu, gu gaude oso baldintzatua diru laguntzekin, orduan. Ditugu ekoiztun propio minimo batzuk ekoiztu beharra baintxo bertan telebistarako. Orduan lan karga handiak ez eukitzeko jendia, egia pixkat horrekatzen. Eremu digitala eta telebista. Geroia, nik uste eremu digitalera jauzia egiteko ez dugula arazorik eukiko. Egin ditugu saiakera batzu gainera, erronkekin edo kale galdeketak, podcastak eta nahiko ondo funtzionatu dute. Aktualitatean igual pixka bat gehiago lantzea tokatzen zaigu, baina lortuko dugula uste. Azkenean da formatuan asmatzea, badaukagun margena saiakerak egiteko, nola lortzen dugun gaztegien gana iristea, baina nik uste hurbiltasunetik helarazte baitugu mezuak eta irudi erakargarriekin zer lortuko dugula. Baliabide ekonomikoak, iturri desberdinak, diru iturri desberdinak daude. Egia da izan dela nik uste gauza faktore ezberdinen bat egin dutela eta nik uste lehenengo puntua dela behar degula erakunde publikoen babesa. Benetan sinisten badute euskal edabideak egon behar degula, bertako edabideak zaindu behar dituzte eta ekonomikoki ere lagundu. Bestela badakite olako proiektuak ezin diala aurrera atera. Publizitatea, leheno publizitatean ere sarrera handiak egoten zian, baina orain ere hori leku guztietan berak adijoa. Eta euskal komunitatean bueltaka gabiltza edabide guztik, euskal edabide guztik, egoera ekonomikoa orain gizartea ez dago bere onenean, orduan, gauz desberdina daude. Oraintxe bertan, nik uste beste politika batzuk behar direla. Azkenean, baliabide ekonomikoekin oso lotuta dagoen zerbait da, baina egia da, alik eta etekin gehien ateratzeko modua izan daitekeela beste edabideekin edo beste eragile batzuekin batera elkarlana sustatzea. Eta uste dut gainera epertainean horrela beharko dula. Hori ez, jauzi digitala oso ondo dago, baina sartzen gaur ozeano handi batean, baita gaztelerazko eta inglesezko edukiak eta plataformak eta bar gure kompetentzia bihurtzen dianak. Orduan nik uste euskalgintza barruan, hori, edabideak, elkarteak eta bar, elkarlana bilatu behar dugula. Azkenean gaudenak, beti ongeanak, argia, berria eta gurean ondo dago egoera, baina gero badago telebista publikoa, bagian apostu gehiago egin beharko lukena euskarazko ikusentzunezkoengatik. Hor gabezia handi bat sumatzen dudala, eta horrea badoaz baliabide publiko asko. Orduan, ikustetena da gabezia handia, baina handienek egin beharko luketena agian, esfortzu hori hor ikusiko, hor behar da gehiago, hor daudelako baliabideak. Beamondarrez oroitzen gara, Bergarako besarkadaz.
Bai. Ez daukagu asmorik hori aldatzeko, bai, euskaratik eta euskeraz, bai. Eta eragile lortzen dugun denok batea benetan euskararen normalizazioan eragitea. Eta konsumoa sustatzea, karo. Mugarritzat baino, mugarritzat ez dakit, zuzendaritza aldaketa eta antolaketa berriarekin, eske gaude momentu batean nahi eta nahi ez, gizarteak eskatzen duen horretara egokitu behar gehala. Horrek ez du esan nahi aurretik egindako guztia mozten dugula, osea, bidea jarraitzen dugu, lekuko hartzen dugu eta bidea jarraitzen dugu, baina gaur egun eskatzen dian komunikazio mota horietara edo egokitzen saiatzen. Baina balioak eta mantentzeko helburuarekin da misioare, bai. Bai, hizkuntza gutxitu guztiek bezala. Eta gu ondo handazkagu, gaztelera, frantsesa, inglesa, bai. Erronka handia da, baina aldi berean ere abantaila bat izan daiteke. Asmatzen badegu, ez dakiz zindan formula bentxe, osea, baina asmatzen badegu jendearengana iristen, baita eske lan pila bat dago. Osea, eske lan asko dago eta ikusten egia gainera horrez barima gaude ze atzerakada dauden hizkuntza politikan ere, ezta? Azken aldian, hartu dian erabakiak ikusita hor egon behar dugu. Orduan bai, erronka handia da, baina gogotsu gaude. Bai, lehenik eta behin, esan ditugu baliabide ekonomikoak eta bat, bai aipatu nahiko genuke fundazio bat sortu genula edo martxan jarri genula duela 3 urte, eta komunitateko kide batzuk bertan ekarpenak egiten dituztela eta hori lagungarri zaigula oso. Orduan eskerrak bai eman nahi dizkiet eta guk hartzen dugun konpromisoa euskararekiko, kazetaritzarekiko, euskal komunitatearekiko berdina eskatzen dut bueltan baita ere. Ilusia handia, indarra eta ardura. 3 horien kombinazio bat. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eus. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?